Gaurko zientzia eta teknologia egun hau oso ondo baloratzen da hainbat urtetan bai irakasle eta bai ikasle aldetik, jakine bai irakaslik eta bai ikasdik aldatu eitzen dizela. Eta honek emotetzea aukeri, robotika, ingenieritza eta inguruko fabriketan arlo horrek zein garrantzi dakarren bebai ikusteko. Politxe izan da esperientzia azkenin bier diferentik ezautzi ondo dator. Gustoko jagun gehiagoti, da instituture goi ezelez, institutun be gehiagoti lakok. Niri gultzik hautxon, nira itxezik hautxon da lapurra da ilusio mogon egotezte. Nik momentu hori topagot kotxeen piezak eta zelak guzengo zen kotxe futurun, eta gero hori beriga eskalatzeko jokutan olako piezak raro bateaz. Kodigo Morse ikesti, zelan komuniketan dizen argixan bidez. Gaurko esperientzi oso politxe izan da gometatuko neuke beste danok etorteko. Talentatu programia, kooperatiben maila elkartiak antolatzen daben ekintza batzuk dira. Euren artean daoz gaur etorri garina, zientzia eta teknologia eguna, bebai parte hartzen dugu egun bat goiz bat kooperatiban ekintzan, eta bebai batzutan etortzen dira Lehartibaiko zentru ezberdinetatik ikasliak ezagutzen gure enpresia, hemen kasuan Burdinola. Saiatzen garina da azaltzen zer eitzen dugun, zelan eitzen dugun, zeintzuk dizen gure prozesuak, ze teknologia erabiltzen dugun, eta egia esan hartzen dugun harreria oso positiboa izaten da.